Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur urriaren 28 osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak 2022ko aurrekontu orokorren aurreproiektua onartu du. Nafarroak koronavirusaren aurkako txertoaren 1.000.000 dosi baino gehiago eman ditu. Urtean 1000 persona inguru sartzen dira Nafarroko Unibertsitate Ospitaleko Iktus unitatean. Osasun mentalari eta genero berdintasunari buruzko esku hartze programak ezarriko ditu Nafarroak Iruñako espetxean. 26. jagoin jardunaldia aurkeztu du Euskaltzaindiak Iruñan. Aurtengo ekainaren 17an iragarri zen 2021ko Etxepare sariaren irabazlea Zizur Nagusiko udaletxean, Amaia Egidazu Arrubek eskuratu zuen saria Dorotea obrarekin. Goizeder aurre eskolak barruko ikasgelak eta lantegiak egokitzeko eta kanpoko eremuen irisgarritasuna hobetzeko obren bigarren fasea amaitu du. Azaroaren 28an amaituko da epea argitalpenen ediziorako laguntzen deialdian lanak aurkezteko ala paperezko formatuan nola euskarri elektronikoan udalak, profesionalei argitaletxei eta irabazi asmorik gabeko entitatei zuzendutako deialdi berri hori 51.000 euro hornitu du. Irujo kontseilariak Erratzuna Amaiurren eta Zugarramurdin turismo jasangarria sustatzeko egindako jarduerak bisitatu ditu. Nafarroko gobernuak lankidetza hitzarmena sinatuko du Aragoirekin bi erkidegoetako material arkeologikoak berrantolatzeko. Herritarrekiko harremanetako departamentuak Alsasu, Lizarra eta Iruñara haurren eskubidei buruzko antzeslana eramanen du. Nafarroko gobernuak premiazko zaio du Lesakaren eta Eurobelo sare europarraren artean bizikleta bide bat eraikitzeko ondasunak desjabetzea. Non dago Mikel, Amaia Merino eta Miguel Angel Llamasek ekoitzitako dokumentala Goya sarietako dokumental onenaren aukeraketan bertze 15 proiektuekin batera sailkatua izan da. Larunbatetik aintzinera hilerrira ibilgailuz sartzea mugatuko da asteartera bitarte domu sanduen ospakizunak direla eta. Nafarroako gobernuak 2022ko aurrekontu orokorren aurreproiektua onartu du. Aurrekontua 5.273 milioi eurokoa da, aurreko urtean baino 8,27 gehiago eta 4.777 milioiko gastu ez finantziarioa aurreikusten da. En este anteproyecto, los presupuestos generales de Navarra para el año 2022 ascienden a 5.273 millones de euros. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Nafarroko 2022ko aurrekontu orokorren aurreproiektua onartu du guztira 5.273 milioi 126.587 euroko zenbatekoarekin eta gastu ez finantzieroaren muga 4.777 milioi 34.210 eurokoa izango dela aurreikusi du. Gainera, finantza gastua 506 milioi 92.387 eurokoa izango da datorren ekitaldian. Gainera, aurten aurrekontuen aurreproiektuan Europako funtsak sartzen dira REACT programaren bidez esate baterako Nafarroarentzat 73 milioi 270.959 euro izango dira. Eta berreskuratze eta resilientzia mekanismoaren bidez ere jasoko dira. Orain arte, 88 milioi 580.528 euro jaso dira. Azken kasu horretan, plan horretatik etortzen den zenbatekoa pixkanaka igotzen joango da eta aurrekontuaren barruan sartuko da jasotzen den heinean. Laburbilduz, Europatik aurreproiektuak 162 milioi euro baino gehiago jasotzen ditu. Zenbateko hiek, Nafarroa suspertu planean jada aurreikusitako ekimenetarako erabiltzen dira kasu askotan. Gobernu bileraren ondorengo prentsaurrekoan ekonomia eta ogasuneko kontseilaria den Elma Saizek 2022ko aurrekontuak aintzinera atera behar direla azpimarratu du. Izan ere, Nafarroan ekonomia berreskuratzeko zutabeak finkatzera deituriko kontuak dira.
Hitzaldian Saizek gogorarazi du gobernuak ahalegin handia egin duela aurreproiektu hau egiteko, ahalegin bikoitza izan da. Premia larrienak detektatzeko eta proaktiboak izan nahi izan duten indar politikoekin mahai baten inguruan esertzeko. Jakinda Nafarroarentzat garrantzitsua dela gobernuaren ekintzari egonkortasun emango dioten aurrekontu batzuk izatea. Ildo horretan, Saizek zehaztu du aurreproiektu hontan parte hartu duela Nafarroko gobernuaren oposizioko indar batek, hots EH Bilduk. Talde eta Nafarroko gobernua adostasun batzutara iritsi dira gobernuak garrantzitsu bezala jada markatutako zenbait jarduera ildo indartzerakoan eta horrela, akordioak egin dituzte arlo hauetan, beharrezko egonkortasun hori bilatze aldera. Lurralde kohesioa, osasuna, eskubide sozialak edota hezkuntza. Aurreproiektuaren ikuspegi zehatzago batean gizarte arloek bildu dute 2022ko aurreikusitako gastuaren pisu handiena. Gizarte arlotzat hartzen dira eskubide sozial, hezkuntza eta osasun departamentuak. Azken kasu horretan ekitaldia COVID urtea izan denaren eta ez izatea aurreikusten denaren arteko transizioak markatuko duela uste da. Pandemiaren bilakaeraren arabera, naiz eta COVID-arekin loturiko gastuak oraindik ere mantendu. Horrez gain beste apustu batzuk izango dira lehen arreta indartzea azpigituren aldetik. Gastuaren pisu espezifikoa gehitzea lehen arretako langilei dagokienean eta ospitaletako teknologiaren berrikuntza bultzatzea. Era berean beste arlo batzutan gertatzen den moduan Europako injekzio garrantzitsu bat aurreikusten da departamentoren ildo estrategikoekin lerrokatuan. Bestalde eskubide sozialetako departamentoaren lehentasunak izango dira mendekotasuna, desgaitasuna eta gaixotasun mentala hartatzeko zerbitzuak eta prestazioak gehitzea eta hobetzea, eredu aldaketa bultzatuz. Nafarroko herritar guztien berdintasunean aurrera egiten jarraitza aldera bizilekoa edozein izan da ere eta lurraldea egituratzeko helburua bilatuz, lurralde kohesiorako departamentuak 486,6 milioi euroko aurrekontu izango du datorren urtean. Udalek eta kontzejuek 271 milioi euro baino gehiago izango dituzte herritarrei ematen dizkieten zerbitzuak eta haien funtzionamenduan finantzatzeko, hots 16 milioi gehiago. Gogoratu 2022an finantzaketa eredu berria ezarriko dela udalerri mailan. Una vez más, y como viene siendo la norma de esta legislatura, el Gobierno de Navarra pone la mayor parte del peso de sus cuentas en la ciudadanía. Nafarroak COVID-19aren aurkako txertoaren 1 milioi dosi baino gehiago eman ditu. Osasun departamentuak azpimarratu du garrantzitsua dela prebentzio neurriei eustea eta txertaketan eragitea birusari eraginkortasunez eusten jarraitzeko. Aste honetan gainditu eginda koronavirusaren aurkako txertoaren 1 milioi dosi foru komunitatean. Hoien jarraibidea 525.480 pertsonak osatu dute, hau da txertoa har dezaketen biztanleen 190,lauak, 12 urtetik gorakoak. Urtean 1000 pertsona inguru sartzen dira Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko iktus unitatean. Nafarroko Unibertsitate Ospitaleak iktus unitatean ospitaleratutako 758 paziente zenbatu zituen iktus erregistroan 2021ko urtarriletik urrira bitartean. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren datuen arabera, foru komunitatearen hilkortasunaren lehen kausa da emakumetan, eta bigarrena gizonezkoetan, 2013-2017ko datuen arabera. Iktusaren munduko eguna dela eta osasun departamentuak hainbat informazio jarduera antolatu ditu ostiral honetan, detektatzen jakiteko eta ura pairatzeko banakako arriskua baloratzeko. Osasun mentalari eta genero berdintasunari buruzko eskuhartze programak ezarriko ditu Nafarroak Iruñeko espetxean. Santos kontseilariak eta espetxeetako idazkari nagusiak programa horien garapena arautuko duen hitzarmena sinatu dute. Nafarroko gobernuak justiziako zuzendaritza nagusiaren bitartez esku hartzeko programak garatuko ditu Iruñako espetxean, osasun mentalaren eta genero berdintasunaren arloan.
Hala jasotzen da foru exekutiboak eta espetxetako idazkaritza nagusiak sinatutako hitzarmen batean. Zeinak ezartzen baitu abian jarriko direla Espainiako espetxetan gaixo mentalari arreta integrala emateko programa eta sermujer.es askatasunik gabeko emakumekin esku hartzeko programa. Parte de un contexto de voluntad de autogobierno, por una parte, y por otro lado, de apuesta decidida por la reinserción y por considerar que las personas privadas de libertad son personas ciudadanas como... Santos Konsellariak eta espetxetako idazkari nagusia programa hoien garapena arautuko duen hitzarmena sinatu dute. 16. jagon jardunaldia aurkeztu du Euskaltzaindiak Iruñean. Jardunaldi honetan euskarak Nafarroako hezkuntzan duen egoera aztertuko da. Bertan hitz egin dute Sagrario Aleman Jagon sailburuak eta Castillo Suarez Euskaltzain urgazleak. Euskaltzaindiak Iruñan eginen du 26. jagon jardunaldia. Azaroaren 19 iragarri da eta Kondestableren jauregiko hitzaldi aretoan jardungo dute hizlari guztiek. Honela bertan izanen dira Eduardo Aldasoro, pedagogoa, Marisa Zubiri, Maite Gorospe eta Alberto Barandiaran, Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentua. Imanol Janizez jaso ikastola, Alfredo Dufur, Nafarroko toki entitateko euskera teknikarien sarea, Maider Etxaniz Lizarra ikastola, Mirentxu Oteiza eta Nora Iriarte, Ester Lakasta Dindaia Fundazioa eta Marta Diez sortzenetik. Hezkuntzak bere biziko garrantzia du euskararen biziberritze prozesuan, ildo horri eutsiz estrategikoa da hezkuntzan egitasmo eraginkorrak bideratzea gero eta eleaniztagunagoak diren ikasleen artean. Baina zein da euskarak Nafarroko hezkuntzan duen egoera, nola kudeatu eleaniztasuna ikastetxetan orain eta etorkizunean, zein erronka eta aukera berri ditu euskarak gela barnean eta gelatik kanpo, zein egitasmoari dira garatzen gela barnean eta gelatik kanpo. Euskararen Akademiak aurkeztu du jardunaldi berria Iruñan duen ordezkaritzan eta mintegiaren nondik norakoak azaltzen izan dira Sagrario Aleman, Jagon sailburua eta Castillo Suarez Euskaltzain urgazlea. Eta gehienetan edo izaten da sustapen batzordearen eskakizunez edo bere iritzia eman ondorean Euskaltzaindiek ateratzen duela adierazpenen bat eta hori ere bildua daude orain arte Euskaltzaindiek egin dituen adierazpen guztiak eta denak daude gure web orrian bai testu juridikoak, legeak eta bai Euskaltzaindiek egiten dituen adierazpenak ere. Hirugarren lan bat, batez ere estatusaren inguruan gogoeta egitea izaten da. Eta alde hortatik urtero Euskaltzaindiek antolatzen du, Jagon saileko sustapen batzordearen bidez, antolatzen du jardunaldi bat, gai monografiko bat hartuta gehienetan. Hainbeste gai ukitu izan ditugu orain arte, uste dut 26. Jardunaldia aurkeztera gatozela, jardunaldi horiek dira urtero antolatzen duen horietako bat. Baina horietaz gain beste elkarte edo talde batzuekin edo fundazioaren batekin edo antolatzen ditu jardunaldi gehiago ere. Baina gaur aurkeztuko duguna da hain zuzen ere urtero antolatzen duen horren barneko jardunaldi bat eta hori egiten dugu Euskal Herriko toki diferentetan. Gaurkoa Nafarroan tokatzen zen nolabait esan, azkenekoa Nafarroan egintzena izan zen mendeurrenaren garaian edo, orain 3 urte uste dut, eta hori baluarten egin genuen, izan zen hizkuntza gutxituen inguruan. Hori berezia izan zen 100. urteurrena zelako. Aurretik eta geroztik ere segitu dugu hori antolatzen, eta esan bezala baita urteroko jardunaldi ohiko horietaz landa ere. Azkenekoa datorren joan den astean berean egin genuen Baionan molak legearen inguruan. Eta oraingoa izanen da 2021 urteari dagokiona Iruñan egin behar dugun hau, eta ukituko duguna izanen da Euskara Nafarroko hezkuntzan egoera eta aukera berriak.
Gero, gehienetan, jardunaldian hitz egiten den hori, hizlari horien txostenak edo biltzen dira liburuki batean, eta atera ditugu aurreko jardunaldietako liburuak, txostenak ikusi ahal izateko. Azkenekoa 24. eta 25. orain argitaratuko da, hemendik gutxira. Arlo sozioekonomikoaren inguruan aritu ginen, eta oraingoa esan bezala hezkuntzaren inguruan ariko gara azterketa egiten. Dakizuen bezala, arlorik euskararen berreskurapenean eta landu dira hainbat atal, eta esan den genuke behar bada lehenengoa eta landuena izan dela eskola, hiztun berriak eskolaren edo aurren hezkuntzaren bidez eta helduen euskalduntzearen bidez lortzen dela, garai betean etxeko transmisioa zen importanteena, baina gaur egun beste bi bide hauek ere baditugu. Eta horrengatik, naiz eta landu den frankotan hau ikusten dugu oraindik eragin handia, egin behar handia dugula hezkuntza arloan ere, bereziki Nafarroan, eta orduan horren inguruan hartu dugu, edo hori hartu dugu gai bezala, oraingoan, eta orain Kastilok aipatuko dugu pixkat nondik nora izanen den jardunaldi hau, azaroaren 19an eginen dena hemen Iruña. Hori da, nik azalduko dizuet egitaragua. Hasteko hasiera ekitaldi bat izango dugu, hor parte hartuko dute Andres Urrutia, Euskaltzainburuak eta Ana Ollok, Nafarroako Gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak, eta hori, hasiera ekitaldiaren ondotik hitzaldi nagusia izango dugu. Hitzaldi nagusi hori Eduardo Aldasori enkargatu diogu, bere ibilbide profesional osoa Nafarroako Gobernuan aritu da, hezkuntza departamentoan batez ere, eta berari eskatu diogu D ereduari buruzko hitzaldi bat ematea eta azaltzea ze bilakaera izan duen D ereduak orain arte, izan ere 50 urte inguruko esperientzia pilatu du D ereduak, eta horretaz gain edo horrez gainetik ze erronka dituen D ereduak Nafarroan. Esan hori da, inpas egoera batean gaudela, Nafarroan 10 umetik 3 bakarrik ikasten dutela D ereduan. Egia da, 2015an ireki zela leiho txiki bat, eta eremu ez euskaldunean ikastetxe publikoetan D ereduan ikasteko aukera zabaldu zela. Baina egia da, datuek ez dutela behintzat nabarmen gora egiten, D ereduari dagokionez. Orduan, eskatu diogu Eduardori, aztertzea, nola iritsi garen egoera honetara, eta etorkizunera begira ze erronka dituen D ereduak, etorkizunera begira zer egin daiteke. Hori izango da lehendabiziko hitzaldia edo hitzaldi nagusia. Ondotik hitzaldi bikoitz bat izango dugu, eta aztertuko dugu nola kudeatzen den eleaniztasuna ikastetxeetan. Hor batetik izango dugu ikastolen elkarteko ekarpena, Maider Etxani zen partez, bera Lizarra ikastolan aritzen da, hizkuntza proiektuko arduraduna da bertan, eta gero Nafarroako Gobernuko hezkuntza departamentuko bikide egongo dira, Masira Zubiri eta Maite Gorospe, eta haiek beraien lana azalduko duten nolait esateko. Lehendabiziko atalari dagokionez, gauza jakina da ikastolek badutela ikastola guztiek hizkuntza proiektu batez, eta beraien proiektu horien xedea da euskaratik abiatzen diren proiektuak direla, baina bilatzen dela eleaniztasuna. Eta direla proiektu integralak esan dezagun. Ez direla mugatzen euskararen edo hizkuntzen irakaskuntzari, kontuan hartzen dutela eskola komunitatea edo ikastola kokatua dagoen herria edo eskualdea. Orduan hori da pixka bat azalduko diguna Maider Etxanizek.
ikastoletan ze bide hartzen duten hizkuntzen kudeaketari dagokionez. Gero, Nafarroako Gobernuko kideek azalduko digute hizkuntza proiektuak nola egiten dituzten ikastetxe publikoetan. Foru dekreto bat plazaratu zen 2019an, foru agindu bat barkatu, ez? Eta hor, ezartzen zen nolabait hizkuntza proiektuak zirela ikastetxeek derrigorritza ez dakit erabiliko nuke, baina funtsezko dokumentuak, ez? Kudeatzeko hizkuntzak, hizkuntzen tratamendu integratua deitzen dute beraiek eta hori egin ahal izateko, eta bilatzeko eleaniztasuna eta hizkuntza aniztasuna, ez? Orduan, hori lortzeko funtsezko tresna gisa izendatu ziren ikastetxetako hizkuntza proiektuak, eta kasu honetan Marisa Zubiri eta Maite Gorospe aritzen dira aholkulari ikastetxeei laguntzen hizkuntza proiektu horiek egiten. Atsedenaldi bat egingo dugu, eta gero bueltatuko gara ikasgela barruko esperientzia, hiru esperientzia ezagutzera. Hor batetik izango dugu Alberto Barandiaran, haure Nafarroko Gobernuan aritzen da, hezkuntza departamentuan, Euskal Zerbitzuan, eta azalduko digu sormen digitala izeneko ikasgaian zer egiten duten. Hor, ikasgai hortan, ikasgai horren helburua da kulturaren transmisioan, euskal kulturaren transmisioan dagoen eten hori nolabait lehuntzea, eta nerabeen sormena eta irudimena lantzea. Hau DBH-en egiten den, eskaintzen den ikasgai bada. Eta tailerren bidez nola egiten duten hori azalduko digu. Baita ere, Nafarroako Gobernutik etorriko dira Mirentxo Oteiza eta Nore Iriarte, hauek etorriko dira IBZ-tatik, eta azalduko digute oso esperientzia interesgarria ez dagoelako parekorik Euskal Herriko beste herrialdetan. Honetan aitzindari gara, Nafarroan. Eta da euskal hizkuntza eta literaturarako prestatu duten kanona. Hau da, prestatu dute zerrenda bat, esanez, zeintzu diren landu beharreko liburuak edo landu daitezken liburuak, kanon bat egin dute. Eta ere hori bakarrik. Kanon horri edo zerrenda horri lotuta prestatu dituzte liburu horiek lantzeko proposamen didaktikoa, unitate didaktikoa. Orduan hori azalduko digute. Azken egitasmo bat azalduko dugu, gela barrukoa, jaso ikastolako kide baten eskutik, Imanol Janizesen eskutik, jaso musikala zarituko da. Jaso musikala oso egitasmo berezia delako aukeratu dugu, ez delako musikal huts bat edo parte hartzaileek edo ikaslek ez dute bakarrik kantuz, ez dira bakarrik kantuz aritzen edo antzezpen lanak egiten, ez? Hor parte hartzen dute bestelako musikala ekoizteko bestelako prozesuetan. Komunikazio euskarrietan edo argiztapenean edo orduan STEAM metodologian oinarritzen dira, ez? Multidisciplinarra da eta hor dago esparru ezberdina daude, gidoia, szenografia, jantziak, komunikazioak, gero kantuz aritzen direnak, koreografoak, argiekin laguntzen dutenak eta bar. Eta hor gainera aritzen dira profesionalen laguntzarekin eta zuzeneko prestakuntza jasotzen dute profesionalen eskutik. Gainera beti saiatzen dira musikal hortan gai pilean dagoen gai bat edo ez dakit nolait kontzientzia publikoa kontzientziatu nahi dute musikalaren bitartez. Bloke hori bukatuta beste bloke bati hasiera emango diogu, ikasgelaz kanpoko esperientziak landuko ditugu hor, ze jabetzen gara ikastetxeek egiten duten edo egin beharko luketen lanaz gain hor jarduera osagarriek berebiziko garrantzia daukatela. Eta hor, lehendabiziko hizlaria izango da Alfredo Dufour, bera etorriko da Euskara Teknikarien Saretik, udaletako Euskara Teknikarien Saretik,
eta azalduko digu era.eus webgunean zer dagoen. Hor webgune hori sortu zuten Nafarroako Euskara Zerbitzuek, eta bere helburu nagusia da euskaraz ikasten seme-alabak dituzten gurasoei laguntza ematea, nolait esateko. Ez? Lehen esan dudanagatik, ez delako nahikoa ikastetxeak egiten duen lanaekin eta eskolaz kanpo beharrezkoa dela indartzea. Orduan, berak azalduko digu, baino gune azten ari den gune bada eta gero eta baliabide gehiago daude hor bertan. Ondoren, Ester Lakasta, Dindaia Fundazioko arduraduna arituko da, eta bera arituko da parkean euskaraz egitasmoari buruz, Iruñe herrian egiten ari den egitasmo bati buruz. Gauza simplea dirudi parkean euskaraz, da parke batean elkartzea, ume txikiak dituzten familiak. Eta 2-6 urteko umeak dituztenak dira. Familiakoak, edo, joan daiteke ume bat, heldu batekin familiakoa zena. Eta hori, jarduaren helburua da, pixkat, familiako harremanak, talde horretako harremanak euskalduntzea, eta ez lotzea euskara hizkuntza akademikoarekin edo eskolarekin. Eta hor sare batzuk osatzea parketan. Parketara bueltatzen ari direnez umeak, pixkat, sare euskaldun bat sortzea. Antzeko egitasmoa da, ondotik azalduko duena Marta Diezek, sortzeneko kideak, jolasteka deitzen da, eta ekimen hori lotutago herrigorarekin eta agerraldiarekin. Eta euskarazko ludotekak dira, hau ez dago parkeari lotuta egitasmo hau, baino helburu oso antzekoak ditu eta hau agerreko 15 herritan eskaintzen dela. Barzuzan, Osilla, Antzin, Azkoien, esparru hortan dira. Herri Berri, Gariñoain, herri horietan eskaintzen den egitasmo bat. Eta esan dakoa, herrigorarekin eta agerraldiarekin lotuta. Naiz eta sortzenek kudeatzen duen. Jardunaldia kondestableen izanen dela azaroaren 19an eta izen ematea irekia dagoela. Beraz, interesatu guztiak izan guraso, izan irakasle, gazte edo heldu, egin dezakete izen emate hori, eta horretarako hor dituzue egitarauan batetik telefonoa eta bestetik helbide elektroniko bat, eta bietakoren batera egin daiteke izen emate hori. Aurtengo ekainaren 17an iragarri zen 2021eko Etxepare sariaren irabazlea Zizur Nagusian udaletxean. Amaia Egidazu Arrubek eskuratu zuen saria Dorotea obrarekin lehiaketan parte hartu zuten 30 lanen artetik eta orain Pamiela argitaletxeak argitaratu du. Urte asko ditu Etxepare sariak haurrentzako albumgintza sustatzen, naiz eta aurreneko 2 ediziotan Nafarroko udaletako euskara zerbitzuek 2004 urtean sortutako ekimenak helduentzako lanak ere hartu zituen kontuan. Hurrengo bietan beka gisa funtzionatuz. 2009 geroztik edonola ere gaur egun duen formatori eusten dio, eta bukatuta dauden euskarazko album ilustratuak aurrei zuzenduak saritzen ditu 5.000 eurorekin eta Pamiela argitaletxearen esku dagoen edizioarekin. Azken urrats hori egin du albunak sortzeko Etxepare saria 2021 irabazi duen lanak Amaia Egidazuren Dorotea. Albunak ekainaren 17an iragarri zen Zizur Nagusiko udaletxean jasotako 30 lanen artetik Egidazurena zela irabazlea. Liburuaren aurkezpen ere bertan eginda asteartean. Antolatzaileek jakinarazi dutenez natura eta kultura, tradizio eta tradizio dotore biltzen ditu Dorotea albunak. Hona hemen amatxi bakardadean eguneroko deserotasunean eta eragozpenen aurrean. Ausart konponbide bila. Aurtengo edizioan epaimaikide aritu dira Etxepare sarian Patxi Zubizarreta idazlea, Leire Salaberri ilustratzailea eta Idoia Sobrino liburuzaina. Amaia Egidazu Arrube Durangon sortu zen 1981 berriztarrak da umetatik izan du naturarekiko begirunea eta zaletasun horrek Euskal Herriko Unibertsitatean biologia ikasketak aukeratzera eraman zuen.
ingurumena eta energia berriztagarrien sektorean lan jarduera desberdinetan aritu ondoren, haurren pedagogikorekiko interesak arlo hortako formakuntzetan murgiltzera bultzatu zuen. Gaur egun amatasuna eta haur txikien bidelagun lana uztartzen ditu eskola aktibo batean. Sariaren 2022ko ediziore bidean da eta aurreratu dutenez, urtea hasi bezain laster argitaratuko dituzte sarira aurkezteko baldintzak. Izan da egile sariduna, berriro hemen zizur nagusian, egon zinen ekainean, maietzen edo ekainean, eta bueno, eta berak egin ditu bai testuak eta bai marrazkiak, gero ikusiko ditugu, nahi baduzue. Eta bueno, nire aldetik, zizur nagusiko alkate gisa, eta une honetan, Nafarroako udal euskara zerbitzua duten udal guztion ordezkari gisa, zorionak emain nahi dizkiot berriz ere Amaiari, bere lan txukun eta ederregatik, eta bide batez, ongi etorria eman nahi dizuet denoi, eta Pamiela argitaletxearen arduradunei. Obra honen publikazio lana bere gain hartzagatik. Pamielatik posposi gaudela besterik ez dugu esan behar. Amaiaren Dorotea oso polita eta garai hontan nik uste dut behar genuen liburua da. Aurrekoan komentatu nuen bezala, garai gogorrak izan dira umeentzat eta horrelako liburu jolasteko, errepikatzeko, ematen duen jokua, lujo bat dela. Amaiarekin lan egitea erreza izan da, eta gainera gozada bada, bera Dorotea bezala oso bizia dela, prestatzen da gauza eta jokuak egiteko, eta nik uste dut balio handia duela hortarako. Eta gero argitalpen aldean eskertzen dugu Kalandraka Manuelari eskertzen dugu, eta suposatzen dut ere Amaia komentatuko digula horretaz ere, bere lana eta bere baizutasuna. Eta eskerrik asko horrelako lan bat emateagatik. Eskerrik asko zuen. Argitalpen aldetik 1400 ale aterako ditugu, eta datorren urtean beste etxe pare bat izango dugu. Hementxe gauz, azkenean liburua esku artean daukagula. Carmenek aipatu bezala, hauxe da nire lehenengo lana, lehenengo aldiz liburu bat idatzi eta ilustratzen dodala. Eta, egia esan niretzako izan da, esperientzia bat, benetan aberasgarria, hasieratik bukaerara, bidea pila bat disfrutatu dut. Aspalditik neukan, ilustrazioen inguruan eta interesa, eta jolas modura etxean egin dudan zerbait izan da. Tarteka idazteari ekiten diot, olako poema txikitxoak eta denpora pasa gisa, eta bazkenean hau izan da jolas baten emaitza. Egia esan oso pozik nago emaitzarekin, sekulako lana indabie, bai Pamielak eta Kalandrakak, eta, esan bezala, bidea bera da gehien disfrutatu dodana, baina behin saria jasota gero bebai, oso eskertuta nau, argitaletxeak zelan zaindu nauen, zelan kontutan izan nauen, eta benetan izan da esperientzia bat oso politia, guztiz berria niretzat, baina ederra. Eta, hoize, niretzako hemen ate berri bat ireki da, ni, bi umeren ama naiz, eskola batean lan egiten dut, eta umeekin kontaktuan nago egunero, eta agian aitzakia horrekin, hoize, haur literatura gertutik edo oso gertu eukin izan dut, denpora guztian, haur literatura kontsumitzailea naiz, gozatu egiten dut, eta benetan garrantzitsua iruditzen jata ez, azkenean umeen garapenerako, ume eta helduen arteko binkulu hori sortzeko, gero honek zelako eragina daukan bebai umeen irakurtzaletasunean, eta, azkenean hoize ez, presente eukidote denpora guztian, eta nik neuk lehengo pertsonan gozatu dut, ez? Eta, ez dakit, egia esan, nahiko bapatekoa da hitzaldi hau, bertsotan nabil, momentu honetan, orduan,
ez dakit galderaren bat bota nahi dozuen, edo prozesuaren inguruan zerbait zehazki, edo ilustrazioa zer nola egin dudazen, edo... Bai, bueno, oraindik ipuin kontaketa holan modu ofizialean ez dut egin dut nire gertukoekin. Baina bai, Durangoko liburu denda batean ilustrazio originalen erakusketa jarri genuen, pasan larun batean, han egongo da pare bat hilabetez, eta liburua bertan eskuragarri izateran, jente asko gerturatu da eta oso harrera ona eduki dau. Egia esan, posik nau, hoize ez, komentetan dozten Maialenek, zelan ume batek liburua erosi eta egunean bertan 10 aldiz irakurri zuen, ez? Eta Euskal Herrian ume bakarra badau, 10 aldiz irakurteko gogo eduki dauena behin da berriro, ni horrekin posik nau. Eta hoize gero bai, orain erakusketak zerak, aurkezpenak egitea tokatzen da, hainbat ipuin kontaketa egingo ditute liburu denda hortan, egia esan izan emoteak, 3 saio antolatu behar izan duguz, ze uste dut jendea orokorrean gogotsu dauela, ez? Halako gauzak egiteko, ipuin kontaketak entzuteko, apur bat, ez? Hartu emon hori egon dadin, horren beste pantaiak alde batera utzita, ez? Eta aurrez aurre apur bat gozatzeko eta transmititzeko, eta oso harrera ona eduki dau. Eta, bueno, gero, Carmen badakizuzuk, hainbat aurkezpen egingo dugu gero Iruñan egongo gara, ipuingarria izango da deituriako jardunaldi batzuetan, oso interesgarria izango dela, eta liburu eta dizka azoka, Durangoko azoka bertan dau, eta, bueno, jarraituko dugu kontatzen. Egia esan, liburuak iruditzen jate badauela, joko handia emoten dauela umeekin hartu emana eman dadin, ez? Galdera asko botatzen dira airean eta umeak igual galdera horiei erantzuna bilatzeko zera eukileike, ez? Eta ez bakarrik testuaren bidez, bestelan bebai ilustrazioek emoten dabi jolasteko aukera, pistak bilatzeko, erantzuna bilatzeko, eta, bueno, zeuk esango doztazu, gero, Carmen, zeuk erabiliko dozula. Erabiliko dugu, nik uste jolasteko liburu badela ere, eta lehen esan duan bezala, beharrezkoa da gara hortan. Bai. Nolakoa da Dorotea? Claro, eske historiaren inguruan ez dugu ezer kontatu, egia da. A ber, Dorotea da emakume bat adinekoa, bizidana baso inguruan, eta nik irudikatu dut pertsona bat, ekintzailea, grina handikoa, irudimentsua, eta bere arazoen aurrean irtenbideak bilatzen saiatzen dana. Eta holan, ez dakit, karakterra handikoa eta zen handikoa. Esango neuke urruntzen dela apurtxo bat, normalean ipuinetan ezagutu izan dugun amonatxo ahul horren iruditik. Eta orduan bai, beste erabateko amonatxo bat da, Dorotea. Eta ez dut spoilerrik egin nahi, baina ez dut aguantatzen eta esan behar dut, zehozer, esango dut, Dorotea uste baino ezagunagoa dela guztientzat. Eta hori bukaeran jakiten da. Hori da. Dorotearekin jarraitzeko asmoz, bai, aukera emoten dago egia esan, baina ez dut horretan pentsatu zehazki. Egia da, dekodaz buruan hainbat ideia, igual liburu desberdinetarako, ez? Baina, bueno, momentu honetan nire buruan zirriborroa baino ez dira, eta, bueno, joango gara hori garatzen. Oine nahikoa dekot emozio honekin liburu hau hemen euki, eta apur bat asimilatzen, eta guzti hau bizitzen, ez? Adibidez, aurkezpen hau, lehengoz aurkezpen bat egiten dutela, eta ondino etorriko direnak. Orduan ikusiko da. Eta, bueno, igual aipatuko dut bai, hoize ez, egiten dela moduren baten, ipuin tradizionalei, keinutxo bat, keinu txiki bat, ze, bueno, iruditzen gata orokorrien joera dauela aur literaturan,
apurtxo bat ipuinak edulkoratzeko edo gozotzeko edo, ez? Sarritan beldurra, mina eta halako emozioak ekidin nahi izaten dira, ez dakit bizitza honen parte izango ez bazien moduan, ez? Eta bapatean otxoak vegetariano bihurtzen dira, eta bueno, halako kontuak, ondo dauela bebai ez, baina nik aldarrikatu gure izan dut bebai apur bat ipuin tradizionalen simbologia hori iruditzen jatela oso garrantzitsua. Ipuin tradizionalek zerbait egaitik funtzionetan dabe hori ez, belaunaldiz belaunaldi, mantentzen dabe struktura bat eta simbologia bat, bueno ez, ahoskotasunarekin gainera oso lotuta egon diela, eta bueno, uste dut laguntzen dotziela bai umei, eta bueno, edo helduoi, historia horiek entzuten duguzan guztioi, apur bat gure eguneroko gauzekin konektatzeko, eta agian ez dakit irtenbide posiblea bilatzeko, edo bueno, identifikatuta sentitu eta gauza batzuk lantzeko, ez? Orduan, bueno, liburu honetan simbologia hori uste dut egon badagoela. Edo behintzat aldarrikatzen da, edo errespetatzen da. Bai, bueno, bukatzeko, eskerrik asko Amaia eta bueno, zorionak, eta bueno, bide horretan igarri nahi dizuet gure konpromisoa mantenduko dugula 2022ko urteak, Etxepare saria egiteko eta publikazioen aurrera jarraitzeko, eta espero dugu heldu den urteko edizioa aurtengoa bezain garrakastatsua izan dadik, hori bai, hobea izatea eta pandemiarik gabe, eta bueno, ikusiko dugu elkar, eta eskerrik asko Pamiela argitaletxeari, eta baita ere zuri Amaia eta zorionak. Itxon, parkatu, bai. Eske, a ber, astu jate atal bat oso garrantzitsua, dela esker honena. A ber. Nola ez? Nola ez? Bueno, bere sasoian saria jaso nauenean esan naben, baina uste dute garrantzitsua dela barriro esatea. Oso eskertuta nau orokorrean, bueno, hemen argi dau ez, Etxepare saria antolatu dozuen guztiok, zelako lana egiten dozuen, eta ze garrantzitsua dan, ez? Azkenean album ilustratuen mundua hemen Euskal Herrian, hori ez, ez da, modu bat da indartzeko, ez? Etxepare saria oso garrantzitsua da, eta azkenean, bueno, horri esker bultzada handia emon aldako, ez? Haur literaturari album ilustratuen munduan. Orduan, lehenengo eta behin eskerrik asko benetan, honetan lan egiten dozuenok, Euskararen alde eta hemengo haur literaturaren alde. Bestetik epaimaiari bebai, oso eskertuta, azkenean niretzako sorpresa handia izan dalako, ilusio handiz aurkeztu naben lan hau, baina naben pentsetan olako harrera ona jasoko zauenik, eta niko alako profesionalen ez dakit oneritzia edo alako harrera jasotzea, niretzako da, benetan, motivazioa handia pizten dozte, oraindik lanean jarraitzeko. Eta gero badau beste alor bat bebai, eskertu nahi nebana, aurrekoan esan neban, ni hori ez deko da ikasketak honen inguruan, ez naz ilustratzailea ez da sarte iderrak ikasi, baina bai elikatu naz pila bat liburutegi desberdinetan eskaini diezen tailerretan, gonaiz ilustratzaile desberdinekin hartu emona aukitzeko aukera izan dut, eta hoize ez, sare horietan biztanleoi eskaintzen jakuzen, doainik eskaintzen jakuzen tailer eta horietan pila bat ikasteko aukera daukagu, eta bueno, hemen honen atzean guzti hori beba dau ez, zuetariko bakoitzaren lana, eta bueno, eta gero nire ilusioa. Beraz, bueno, eskerrik asko, eta bueno, Pamielari, zeuri, eta bueno, danoi, eta prentsari hemen egotea gaitik. Goizeder Raurre eskolak barruko ikasgelak eta lantegiak egokitzeko eta kanpo eremuen irisgarritasuna hobetzeko obren bigarren fasea amaitu du.
Fase honetan ertainen eta nagusien moduluetan eta kanpoko patioetan jardun izan da adingabeen segurtasuna eta ongizatea sustatzeko. Iruñako udaleko herritarren aferen batzordeak bisitatu du Goizeder aurreskola. Uztailaz geroztik aurreskola berritzeko obren bigarren faseari heldu diote. Zeinak iaz egindako lanei jarrepena ematen baitie. Hala, barruko guneak, areto berriak, aireztapena, altzariak, nola kanpoko guneak, irisgarritasuna hobetzeari begira eta baita zuhaitzaren inguruko gune zentrala berreskuratzeko ere. Hori guztia adingaben segurtasunaren eta ongizatearen onerako. Lanak Erki Construcciones Sostenibles SL enpresari esleitu zizkion 287.717 euroan. Bigarren fase horretan ertainei eta nagusiei zuzendutako ikasgelen lantegiak egokitu nahi dira. 2020ko abuztuan bularrekoen ibiltarien moduluan jardun ondoren izan ere, modulo horiek berrantolatu ziren 2 logela sortzeko eta horrela aurreskolan ematen diren 2 eredu linguistikoko adingabeak hartu alizateko. Lehen faseko lan horiek 48.275 euroko aurrekontua izan zuten. Gaur egun, Goizeder aurre eskolak euskarazko eredua eta gaztelaniazko ematen ditu, biak ala biak ingelesezko jarduerekin. 64 leku ditu 0 eta 3 urte bitarteko aurrendako lanaldi osoan eta 32 lanaldi herrian. Iazko abuztuko lan horiek bezala bularrekoen ibiltarien lantegiak egokitzeko atzamarrak ez harrapatzeko atea duen trenkada bereizle bat jarri da eta ikasleen zein irakasleen komunak antolatu dira. Bide batez PVC-ko zoladura jarraia jarri da hainbat gunetan, hala nola ertainen ikasgelan eta haien jantokian. Ez baitzuten halakorik, baita logeletan ere. Halaber ikasgela eta jantokia bereizteko beharrezko altzariak gehitu dira gune horiek eraldatzeko izan ere, fizikoki leku bera izan arren 2 gune horiek bereiztu behar dira eta hezitzaileendako teknologia ekipamentuak kokatzeko mahai batzuk ere jarri dituzte. Obretan hobekuntzak egin dira ikasgeletako eta jantokietako sabaietan logeletako leiho guztiei motorra jarri dizkiete eta argiztapena energiaren aldetik hobeagoa diren LED teknologia ekipamentuz ordezkatu dira. Lanak osatzeko eta aurre eskolako beste instalazioekin bateratzeko jarduketak egin diren eremuetako hormak margotu dira. Irujo kontseilariak Erratzun, Amaiurren eta Zugarramurdin turismo jasangarria sustatzeko egindako jarduerak bisitatu ditu. Lanak Nafarroako turismo plan estrategikoaren turismo espazioa egokitzea eta harreragaitasuna indartzea programaren barruan daude. Gaur bizitatu ditugu hiru leku non plangintza turistikoa beharrezkoa den, bai Sorrosin, bai Amaiurren, bai hemen Zugarramurdin gauden tokian. Mikel Irujo, garapen ekonomiko eta enpresarieleko kontseilaria, turismo eta merkataritzako zuzendaritza nagusiak Baztango turismo enklabetan Erratzu, Amaiur eta Zugarramurdi egindako jarduerak bizitatu ditu atzo goizean. Turismoaren ingurumen, gizarte eta ekonomia iraunkortasuna sustatzeko estrategian. Europako politikekin eta Next Generation berreskuratze funtsen filosofiarekin bat etorri. Lanak Nafarroko turismo plan estrategikoaren turismo espazio egokitzea eta harrera gaitasuna indartzea programaren barruan daude. Baina bestale bai ordenatu behar dugu hori eta bai turismo jasangarri bat izan behar dugu hori da gure helburu Nafarroko gobernu bezala turismo jasangarri bat izatea. Nafarroako gobernuak lankidetza hitzarmena sinatuko du Aragoirekin bi erkidegoetako material arkeologikoak berrantolatzeko. Mahai tekniko bat sortuko da bi erkidegoetako arkeologoekin berrantolatu beharrezko funtsak eta bultzatu beharreko izapideak zehazteko. Nafarroko gobernuak kultura eta kirol kontseilariari baimena eman dio Aragoiko gobernuko bere homologoarekin lankidetza hitzarmen bat sinatzeko, bi erkidegoetako material arkeologikoak berrantolatzeko. Helburua da administrazio bakoitzak bere lurraldean gordetzen dituen eta hala ere ondoko komunitatean dauden aztarnategi arkeologikoetakoak diren ondasunen trukea erraistea. Mahai tekniko bat sortuko da bi erkidegoetako arkeologoekin berrantolatu beharreko funtsak eta bultzatu beharreko izapideak zehazteko.
Herritarrekiko harremanetako departamentuak Altsasu, Lizarra eta Iruñera haurren eskubidei buruzko antzezlana eraman du. Giza eskubidei buruzko proiektuaren barruan kokatzen da programazioa Somos Personas pertsona gara. Herritarrekiko harremanetarako departamentoak bake, bizikidetasun eta giza eskubideen zuzendari nagusiaren bitartez Serena Producciones, metro bateko distantzia bakarrik antzezlanaren bira txiki bat antolatu du. Haurren eskubideen gaia jorratzen duena. Somos Personas, persona gara proiektuaren programazioaren barruan, obra Iruñan, Alsasun eta Lizarran eskainiko da, azken bi udal hoien laguntzarekin. Una niña pequeña. Una niña pequeña en tu familia, en tu casa, y algo se desprende. Nafarroako gobernuak premiazkotzat jo du Lesakaren eta Eurobelo sare europarraren artean bizikleta bide bat eraikitzeko ondasunak desjabetzea. Kilometro bateko luzera izango du eta Nazional 4000 errepidearen eskuinaldetik igaroko da. Nafarroko gobernuak Lesakaren eta Eurobelo bizikleta bideen sare europarraren artean bizikleta bide bat eraikitzeko proiektuak ukitutako ondasun eta eskubiden nahitaezko desjabetzea premiazkotzat jotzeko erabaki hartu du. Bide berdia metro eta 0,7 zentimetroko luzera eta 2 metro terdiko zabalera izango ditu, eta aldi berean 2 bizikletarako pasabidea ahalbidetuko du. Trazatuaren osotasunak NA 400 errepidearen eskuineko margina zeharkatuko du Lesakako hirigunera sartzeko biribilgunetik abiatuko da, eta bertatik 2 bide aterako dira, Otsangoko industrialdera helduko dena eta udalerrira helduko dena, NA 400 eta NA 1210 arteko bide gurutzean bukatzeko. Bide berri hau proiektuaren eremuan txertatzeko helburuarekin existitzen den bidea aprobetxatuko da. Onin ibaiarekiko paraleloa eremu Oiansua zeharkatzen duena, dagoeneko existitzen den Eurobelo sarearekin konektatu arte. Eta lehenengo tarte egokituko da errepidearekin arekin galtzada partekatuz. Lanak 2022ko martxoa baino lehen amaitzea aurreikusten direnak hormigoi armatuzko pareta baten eta harrilubetako pareta baten exekuzioarekin eta lur sailaren saneamendurarekin osatuko dira. Non dago Mikel Amaia Merino eta Miguel Angel Llamasek ekoitzitako dokumentala Goya sarietako dokumental honenaren aukeraketan beste 15 proiekturekin batera sailkatua izan da. Non dago Mikel Amaia Merino eta Miguel Angel Llamasek ekoitzitako dokumentala Goya saritako dokumental honenaren aukeraketan beste 15 proiektuekin batera sailkatua izan da. Beraz, dokumental honenaren sarirako leian egon daiteke Goya sariketaren 36. edizionetan. Non dago Mikel dokumentalaz aparte hautatuak izan dira, Quien lo impide, Jonas Truebaren lana, El retorno, la vida después del ISIS, Alba Sotorrarena, Nación de Margarita Ledorena, Bienvenidos a España, Juan Antonio Morenorena, Álbum de posguerra, Airi Maragall eta Angel Leiroren lana, Balandrau, Infierno helado, Gile Kaskanteren lana, Camagroga, Alfonso Amadorena. Del otro lado, Iván Guarnizorena, Héroes, Silencio y Rock and Roll, Alexis Moranteren lana. Lobster Soap, Pepe Andreu eta Rafa Molesen lana, Magaluf Ghost Town, Miguel Ángel Blancarena. Pasidonia, Adán Aliegaren lana, Sedimentos, Adrián Silvestrerena. Tierra de leche y miel, Carlos Mora Fuentesek aurkeztutako lana, eta Keija eta un blues para Teherán, Javier Tolentinon lana. Tengo plenamente la confianza de que Mikel Zabalza aparecerá o será encontrado. Larun batetik aurrera hilerrira ibilgailu sartzea mugatuko da asteartera bitarte Domu Santuen ospakizunak direla eta. Helduden larun batean hilako 30 Iruñako udaltzaingoak San Jose hilerrira ibilgailuz sartzeko ohiko kontrol dispositiboak abiatuko ditu. Neurri hori igande eta astelehenera arte azaroak bata Domu Santuaren egunera arte luzatuko da. 3 egunetan zehar, Nafarroa etorbidetik Donibane Kirol elkartearen ondotik hilerrira oinezkoak baino ezin izanen dira sartu.
Zortziretatik zortzitara zirkulazio moztuko da Nafarroa etorbideko biribilgunean Donibane Kirol Elkartearen ondoan, Orkoien eta Biurdana kalean arteko bidegurutzeko biribilgunean. Julio Caro Baroja, La Granja, Bigarren Hezkuntza Institutuaren ondoan eta Miluzeko errepidean, Barainaindik gertuen dagoen sarbidetik aurrera. Nola nahi ere persona eta batez ere ibilgailu ugari ez dabiltzan ordutan, udaltzaingoak ibilgailuen zirkulazioa baimenduko du Orkoien eta Biurdanako biribilgunetan eta Miluzeko errepidetan. Osasun egoera une hauetan bezala mantentzekotan ez dira aurreko urtean pandemiaren ondorioz ezarri ziren salbuespenezko neurriak aplikatuko. Ez dira edukiera kontrolak ezarriko, baina kartelen bidez gogoraziko da segurtasun tartea mantendu behar dela eta posible ez den kasutan maskara erabili behar dela. Komunak irekita egonen dira eta ohiko erabilerako plataformak eta eskalerak erabiltzen halko dira iturriez gain. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.